5 urte isilean egon ostean, Lizabo agertokietara itzuli da. Irungo banda lan berriarekin bueltatu da musikara, bere izena Ezlekuak. Diska bakoitzean talde bakoitza berria da. Naiz eta hildo beretikan jarraitu, gauza ezberdinak egiten dituzu eta zure bizitzaren momentu ezberdin batean zaude. Dakar Lizabon esentzia hori, baina igual ritmo azkarragoekin edo aldaketa pikin bat dago. Niretzako adjetiko hori onena intentsitatea. Kontzeptu batetik tiraka, ezlekuetatik tiraka aurkitu dute egun energia. Oso idei itxia izan daiteke eta irekia. Niretzako oso irekia da. Adibidez, niretzako ezleku bat bakarrik sentitzen zaren lekua da. Naiz eta agian 1000 pertsona inguruan egon, niretzako hori ezlekua da. Guri ez egin ziguten ezlekuei buruz, eta orduan gai ona eruditu ditzagun Lizaborentzat ezlekuak bezalako gai horrekin lan egiteko, ez? Taldearen ohiko kolaboratzaile batek idatzi ditu bilduma berria osatzen duten 8 abestiak. Lizaboren doinuen gainean jarri ditu hitzak Martxel Mariskalek. Idei bat proposatu genion eta bera horreri buruz idazten hasi zen. Ez du esan nahi diska guztia ezlekuei buruz dijoanik. Gu musika lehendikan ere hasi ginen egiten eta gero hitz horiek bion Martxel eta gure artean elkartzen ginen eta ikusten genuen nola posible zen jun. Kontzertu gabeko 5 urteotan aldaketak izan dira taldean. Aidak banda utzi du eta Javi itzuli da. Lehengo gitarra jotzaileak, 2 bateriak, basuak eta beste gitarrista batek osatzen dute Lizabo. Taldearen 5. diskoa da Ezlekuak. Taldekideek eurek ekoitzi dute Tolosako Bonberenea estudioan grabatutako lana. Bide huts plataforma eratu dute beste musikari lagun batzuekin lana kaleratu ahal izateko. Eta kontzertuan eta CD-an ez ezik viniloan ere entzun daiteke. Produkzio lan guztia eukin duguna esan genuen posi. Oraingoan bai, LP-an egingo dugu eta unbetak itxitutenean argi genukan, ez? Zerbait berria egiten genuen guk ikustuko genula. Eta gure lagunarien inoren honekin, anarikin ebai, pentsatu genuen bide huts sortzea, gure diskak edo gure lanak aurrera atxatzeko. Anarirekin dute hurrengo kontzertua. Martxoaren 21an Lizabo zuzenean izango da berriro Bilboko kafe antzokian. Bidebieta irratiaren urtemuga festan izango da.